Euria egingo ote duen edo ez begiratu. Euririk ez, baina zerua ilun, beraz lur bustirako oinetakoak. Aterkina bai edo ez. Etxe aurretik haizeteak mugitutako hostoak baztertu, bidea libre behar dugu. Neguko pasiatzaileok, zuk eta nik, Allende. Etxe inguruan ia egunero egiten dugun arratsaldeko paseoa, zati bat goizago egiten dugu neguan. Iluna ohartu orduko etortzen baita garai honetan. Bazkalosteko nagiarekin egiten du bat ia ibilalditxoak. Hoi gu siesta orduko flanegok tonu komikoan esatekotan egon naiz, baina badakit purrustada egingo didala Allendek flanega baino, gauza urbanoagorik ez dagoela esateko, eta gu ezkarela justu hiri eremu batean bizi gogorarazteko. Eztabaidarako ari bat ikusi dut hor, baserri artean paseatzea baino ezer hiritarragorik egon litekeen ez baitakit, baina hobe isilik. Izan dezagun bakea. Haize hotzak gorritzen dizkigu masailak, etxetik 200 pausora dagoen kaki ondoaren azpitik igarotzerakoan bera hasi zaitizketan. Allende. Ez da ohikoena, bera aste hori. Eta esan dit, kakiena izugarria da. Ia iraingarria da. Violentoa. Neguaren minenean umotzen zaizkio fruituak. Zuaitz guztiak ostogabetzen direnean. Paisaia eskeleto multzo ilun bat besterik ez denean, esfera laranja gorriz jositako arbola bat ikusiko duzu, lotxagabe, ia, arreta txilioka deituko balu bezala. Denboraz kanpoko zerbait dirudi, edo baita lekuz kanpokoa ere. Oso estimatua dugun lagun batek, ez dagokion keinu bat egingo balu bezala. Gurea ez den, zerbait balitz bezala. I am everyone.
make everyone else blue. My friends, my enemies, you. Eskuak igurtzi ditut eta keinu deliberatua izan da. Bulkada biri erantzun diena erdibana. Apur bat haize hotzarengatik eta apur bat Allendek eskaini didan hizketarako aukerarengatik. Lehen ere esan dudanez, ez baita ohikoena. Egoki iritzi dudan arte egon naiz isilik. Pausa guztiz teatrala, noski, esan didanaren gainean, pentsatzen ari naizela, antzesten aritu naiz, bai naiz. Suspensea eta trascendentzia emateko naiz eta iztun konpulsiboa ni, berehala etorri zaidan zeresana, azken egunotan burutik kendu ezin dudan Lourdes Iriondoren lurra eta lurrago kantuarekin lotuta. Esan diot Allenderi, kakiondoak ez du nabarmentzeko beldurrik ados, baina gurea ez bada ere, eta gureagotzat jotzen ditugunak baino geroago bada ere, eroriko dira, lurrera, esfera, laranja gorri hoiek, eta usteldu egingo dira ezinbestean. Eta agian orduan egongo dira gugandik gertuago, edo izango dira garen honen parteago. Justiziazkoa da eta ederra izaten jarraitzen du. Vitoriano Gandiagaren hitzak dira Lourdes Iriondok kantatutakoak. Gogoratuko duzu nola dioen Allende. Hilko naiz eta edertasunak jarraituko du lurrean, eta jaustean joko dut lurrean, eta erraiak lurtuko dira lurrean, eta ezurrak harri dirake lurrean, eta lurrago jarraituko dut lurrean. Eta lurrago jarraituko dut lurrean, eta lurrago jarraituko dut lurrean, eta aleluia, eta aleluia, eta aleluia. Hilko naiz, ta edertasunak jarraituko du lurrean, aleluia. Hilko naiz, ta edertasunak jarraituko du lurrean, aleluia, aleluia. Hilko naiz, eta jaustean joko dut lurra lurrean, aleluia. Hilko naiz, eta jaustean joko dut lurra lurrean, aleluia, aleluia. Hilko naiz, eta erraiak lurtuko dira lurrean, aleluia. Hilko naiz, eta erraiak lurtuko dira lurrean, aleluia, aleluia. Hilko naiz, eta ezurrak harri dirake lurrean, aleluia. Hilko naiz, eta ezurrak harri dirake lurrean, aleluia, aleluia. Hilko naiz, eta lurrago jarraituko dut lurrean, aleluia. Hilko naiz, eta lurrago jarraituko dut lurrean, aleluia, aleluia. Hilko naiz, eta lurrago jarraituko dut gure lurran, gure lurran. Hilko
Inor ausartuko balitz kantu honen gospel bersio eder bat egin daitekeela pentsatzen ari nintzela, ondora etorri zait, Allende. Hemen ez dago treguarik. Errekaren ertzera iristen ari da gure eguneroko bidea. Eta esan dit, irakurri duzu Nazim Hikmet. Eta irakurri duzu Ene Aberria maite dut bere poema. Nola hasten den esaten maite duela bere aberria. Eta hasierako kontraste irudi horrek nola estandarazten dizun burua. Txoriak aipatzen ditu, eta segidan dio bere aberriko kartzeletan egin duela lo. Gogoratu ezazu berriz, bertan esaten duena. Nazim Hikmet, Ene Aberria maite dut. Ene Aberria maite dut. Bere zuaitzetan harrapatu ditut txoriak, bere kartzeletan egin dut lo. Ene Aberriko tabakoak eta abestiek beste ezerk ez dit nostalgia ahaztarazten. Ene Aberria, Bedredin, Sinan, Yunus Emre eta Zakaria, berunezko kupulak, fabriketako tximiniak, Ene herriak irriz eraiki ditu denak, bere bibotetzar luzeen aizpian, zentzuetan neiugandik eskutatzen naizen. Ene Aberria, alderik alde korritu ezina dirudi. Zeinen zabala den Ene Aberria. Edirne, Izmir, Ulukisla, Maras, Trabzon, Erzerum. Bertako kantei esker baino ez dut ezagutzen, Erzerumeko ordeka eta lotxa ematen dit. Taurus mendiak sekula zeharkatu ez izanak. Mendebaldean kotoia biltzen dutenenganaino. Ene Aberria, gameluak, trenak, Ford autoak eta astoeriak, makalak, sahatsak eta lur gorria. Ene Aberria, bere pinudiak, urtsit gozoak, eta mendi bagaletako lakuak maite dituen jende ostea. Ene Aberria, Ankarako ordeketako hauntzak, gaztaina koloreko azal leun, zimurrik gabekoen dirdira. Giresuneko ur koipetsu astunak, musketa usaina darien matela gorriko amasiako sagarrak, olibak, pikuak, meloia eta kolore guztietako matxmulkoak, eta golde beltza, eta idi beltza, eta aurrarritu baten pozez gauza moderno guztiak, onak, ederrak, onartzeko prest dauden, ene langileak, zintzoak, ausartak, gozetuak, ia, okituak, ia, esklabo. It's your God I don't believe in. No, your Bible can't be true. Knocked down by the long light, he cried, I fear what waits for you.
Erreka ertzetik aurrera goazela, aurrera darrai Allenderen ahotsak ere hala esaten dit. Etenik ez duen oihartzun leun bat uzten du Nazim Hikmeten poemak. Norbere lurraz, norbere herriaz, norberarena denaz eta ez denaz, gure sentitzen dugunaz edo gureago sentitzen dugunaz. Kakiak 19. mendean iritsi ziren Iberiar penintsulara eta gure lurrak berdinduko ditu. Nazim Hikmetek maite du bere aberria eta zeinen zabala den adierazten du miresmenez. Ezin korritu alderik alde eta langile zintzoak dituela dio. Bai, zintzoak. Baina gosetuak ere bai. Esklaboak. Okituakia. Erreka ertzetik zubira iritsi eta aldapangora hasi gara, negu mineko sagarrondoen ezurduren ondotik igaroz. Miretsi egiten du aberria Nazim Hikmetek, eta min ere ematen dio. Nik ala uste dut. Min hori ez da, ordea, Pier Paolo Pasoliniren ertzeraino iristen. Pier Paolo Pasolini, nire nazioari. Ez herri arabiarra, ez herri balkandarra, ez herri antzinakoa, ezpada, nazio bizia, nazio europarra. Eta zer zara? Infanteen, gosekilen, ustelen lurra, lur jabeen soldatapeko agintariena, alkate atzerakoiena, brillantinaz basitutako eta oin loitsuekiko abokatutxoena. Osaba santujaleen gisa sumindutako funtzionario liberalena. Kuartela, apaiztegia, ondartza librea, burdela. Milioika burges txiki, milioika urdeen gisa, bazkatzen elkarri bultzaka, osorik dirauten jauregitxoen pean, elizen gisa arraildutako etxe kolonialen artean, eta hain zuzen existitzen zinelako. Jada, etzara existitzen, hain zuzen jakitun izan zinelako zara arduragabe. Eta hain zuzen katolikoa zarelako ezin duzu ulertu zure gaitza, gaitz osoa dela, gaitz guztien errua. Ondora zaitez, zure itsaso ederrean. Askatu mundua.
Esan dit Allendek. Pasolinirena gogorra egiten zait. Mundua askatuko da bere nazioa, Italia, galdera ikur batekin. Itsasoan ondoratzen denean. Poema zoragarria iruditzen zait ala ere jarraitzen du Allendek. Existitzen zinelako, jada etzara existitzen, eta jakitun zarelako zara, arduragabe. Gaitz guztien errua du Italiak Pasolinirentzat. Askotxo da hori niretzat, diost, Allendek. Aldapan gora daramagun arnasa estuarekin borrokan diotsot nik, baina zein aberri, zein nazio ez da gainean ditugun gaitz guztien errudun. Kontuan hartuta gaitz guztien erruduna dena, badela, on guztien errudun ere. Iluntzen ari du abiadura harrigarrian, eta etxerantz goaz. Atea zabaldu, alferrik hartutako euritakoa utzi, oinetakoak kendu. Aberriaz pentsatzean ekosoa dela iruditzen zait, baina baita saiestezina ere. Burua borborka sartu naiz etxean, eta Allende ere hala dabilera iruditzen zait. Sukaldean eseri gara. Ez dugu eztabaidatu, eta eztabaidatu ez dugulako pozik eta aldi berean, apur bat triste, ere bai. Iraitz Agirreri deitu diogu. Argitasuna behar dugu. Iraitz, aberriari kantatu behar badiogu. Nola kantatu behar diogu. Zer esan diezaiokegu, hainbeste hitz anpatu edo ideia ilun jasan dituen zerbaiti. Nola kantatuko zenioke zuk. Etzaizue arrazoiri falta. Makinatxo bat hitz anpatu eta ideia ilun eskaini ohi zaizkio aberriari. Eta hala ere, ez da erraza hitz horien artean egoki aukeratzea. Aberria aldakor bizi dut nik.
eraldaketa etengabean, trans eta formazioan. Batzuetan epikatik elikatzen dut bere irudia eta esanaia, ideia eta arrazoia ez bestetan, eta sentimenduetatik askotxotan. Duela aste batzuk, Euskal diputatu bat elkarrizketatu zuten Frantziako telebistan. Abesti bat aukeratzeko eskatu zioten. Ondo baino beto azaldu zuen zergatia. Hunkigarria izan zen, oso. Hainbeste, ezen herrialde txobinistenetako baten bihotzean bertan arrakala bat zabaldu zela zirudien. Askotan esan izan dugu, abesti horrek beharko zuela gure aberriaren eresarki. Hartzeren luman eta laboaren ahotsean forma hartutako gure internazional propioa dela, martxa baten lehen notak, poema eta kantua. Baina gauzak aldatzen doaz kamaradak. Zuek sukaldean berriketan zaudeten bitartean, ni ohean etzanda nago, bularra kanpoan, 7 hilabeteko aurra erlikatzen. Eta ereserki nahi nuena, sehaska kanta bihurtu da. Nola kantatu aberriari? Ba, nire txikiari kantatzen diodan bezalaxe. Eguzkiak urtzan du goian, gailurretako elurra, huarkada jausten ibarrera, geldigaitza den oldarra. Gure baitan datza eguzkia, iluna eta izotza, urratu dezaken argia, urtuko duen bihotza. Bihotza bezain bero zabalik, besoak eta eskuak, korririk ikus dezagun egia, argiz beterik. Erdilotan gaude Allende eta biok. Alaxe utzi gaitu iraitzek. Gure sukaldea ezer bada beroa da, eta ez da asko behar. Aulkiaren kulunka leun bat nahikoa da. Hala ere, hor daude, hormako azulejo zuriekin bortxazko kontrastea eginez, dozena bat kaki, ontzi batean jarrita, bezperan bilduak. Ia txilioka egiten dute jauzi begien parera. Kulunkan gozo, baina adi, bi begiak ondo zabalik egon beharko dugu hemendik aurrera. Bakoitzak berea urratzeko ordua da. I need a thicker skin. This pain keeps getting in. Tell me what to do, 'cause I've always listened to you. And I'm here at your door, and I've been here before. Tell me what to do, 'cause nothing works without you.
left to lose. Nothing left to lose. I need a thicker skin. This pain keeps getting in. Tell me what to do. I've always listened to you. What is left to lose? Nothing left to lose. What is left to lose? Nothing left to lose.